Amaia, Maelen, Ta intzagea. eta gaurkon rezeta bat ingo izu, baina bukaeran ikusiko zuen zer dan. Sorpresa! Masarako erabiliko ditugun osagaiak hauek izango dira. Gurine. Olioa. esnea, Gatza, bi arrautz haundi eta irina. lehenko irina botako diogu. Guain botako ezkegu litro laurden esne. Orain bi arrautzak botako dizkiogu. I will drive past your house, and if the light. Guain gatz pixka botako jo. Hey, you're fucking delicious. Talk to me, go talk to me, baby. Guain gurine edo olioa eta zertagia, opzionala da, pues nahi dezuen aukero. Guk bota diogu olioa eta guain pixkat sakaban hau barraukeu zartagin zehar. Hartu eta masa botako diogu. Am I wrong? Thinking out the box from where I stay. Am I wrong? Hemen ikusten ditugu gukin ditugun masak. Ja jakingo zue pixkat ze rezeta egan egiten, baina bueno, ez ikusiko zu bukaeran. Bost masa ditugu eta guain barrutik relleno egingo ditugu.